Alderdi Popularra bere gehiengo osoarekin senatua erabiltzen ari da ez lurralde kamara moduan, baizik eta alderdikeriaz, instrumentalizatuz eta erabiliz Alderdi Popularran interesak defendatzeko eta ez interes orokorrak aurretik jarriz. Eta erabilera horren barruan sartzen da talde parlamentario popularrak batzorde honen deialdia behartu izana. Oso zehatza ez den gai zerrenda batekin. Autonomia erkidegoetako presidenteak kamara honetara deituz, komunikabideetan adierazitakoaren arabera amnistiari buruz jarrera edo duten jarrera azaltzeko. Eta begira, gaur ona etorri diren erakundeek merezi diguten errespetuarekin, entzun dituguz euran mezuak, esan behar dugu autonomia ezberdinetako presidenteak ez dagokiola eta ez dala euran eskumena hipotetikoa den amnistia lege baten buruzko eztabaidan parte hartzea. Hau, gorte nagusiei dagokio. Eta ez dagokiola eta honei presidentei, beraien eskumena ez dalako, investidura baterako beharrezko akordioei buruzko eztabaidan parte hartzea. Hau, alderdiei eta talde parlamentarioei dagokio.